dakit, bera, lehenengo galdera erantzuten jakingo didazu. Bota. Zuk Miss Gran Euskadi lehiaketan parte hartu dozulako. Ni pixka zaharra naizea, bueno, zaharra, edo nork entzuten manau. Ze diferentzia dago lehengo Miss Euskadi beste barik aipatuta, eta orain Miss Gran Euskadi da, edo hori ere behintzat badago, eta zu bertara aurkeztu zara. Ze diferentzia dago badakizu? Uste dut izan zala 2012 urtean, ez nau ziur, dataren inguruan, baina uste dut izan 2012 urtean, Miss Espainia marka orokorra, Miss Euskadi, Miss Sevilla, Miss Malaga horrek eramaten zituen marka orokor hori kiebrara joan zen, porrot egin zuen. Orduan, zertatu zen, porrot horren ondorioz, hainbat marka atera ziren, Tailandiatik, Estatu Batuetatik etorritako markak, eta hemen Espainian eta batez ere Euskadin finkatu ziren. Osak, esan daigun, Miss Euskadi ezaguna zen hori, enpresa bazan, azkenean negozioa danak bazan. enpresak dira, bai. Eta orain sortu da, nolabait esaterren, Miss Gran Euskadi, bale. Sortu da zegoen, baina Euskadira ekarri zen, horren ondorioz. Bale. Eta zuk bertan eman zenduan izera, Miss Gran Abandoibarra bezala. Zergaitik Abandoibarra? Jo. Zu gainera bere Santutxo Arrasara, ez da? Bere Santutxo Arranez, bai. Jo, ez dakit, ni Zubiartera asko noa, ez dakit Bilbo ezagutzen duzu, baina Zubiartera asko noa. Eta Zubiarteko tranbia geltokia hori deitzen da Abandoibarra, eta aria berez deitzen da Abandoibarra, ez da. Eta jakin nuenean kastina Zubiarten izango zela, ez dakit izan zen igual por jugaren casa, edo ez dakit alako arrazoi baten gaitik, baina zen eban, pues, Abandoibarra. Gainera, azten delako. Eta batez ere alfabetikoki ordenatzen gaituztenean, Abandoibarra beti izan lehenengoa, eta ni oso altua naiz. Orduan, 5. edo 6. izango banintz, orduan oso desekilibratuta geratuko litzateke. Orduan, ez dakit. Horrelako gauzak bai pentsatu nituen nire buruan, bai. Alde batetik antolatzaileen bihotza apur bat ukitzeko, Abandoibarra... Bai. AB gainera. Seguro gainera zentro komertzial hori eta erosketetan ibiltzea izugarri gustatzen zaizula. Bai. Ondo dago. Horregatik izan zen, bai. Bale, karo, esaten duen, Santutxo Arra da, gaur egun txori herri inguruan bizi da, baina Abandoibarra izenez aurkeztu zen. Bueno, en fin, zelako esperientzia izan zen? Esperientzia ona izan zen, batez ere, ez dakit, eta nik uste dut hau izan zela pizkat Miss guztien pentsamendu generala, ez da? Bakoitzak dituen, bakoitzak dituen barneko sentimenduak askatzeko era artifizialena da, Miss konkurso batera aurkeztea, Miss lehiaketa batera aurkeztea, baina bai egia da, zure buruarengan konfiantza gehiago izateko eta proiektatzen duzun irudi horrengan konfiantza gehiago izateko baita ere, bai laguntzen duela horrelako lehiaketetara aurkeztea. Gero, badago kontrapartida bat, azkenean, eta nik ulertu egiten dute, ze askok bai esan didate, horrelako lehiaketek egiten dutela emakumearen irudia kosifikatu, ezta? Eta horregaz bat nator, totalmente acuerdo. Horrela dela. Bai, horrela da, de hecho horrela da, eta antolatzaileek badakite hori. Orduan, zer gertatzen da nira orain, horren kontra joateko, edo hori hain prominentea izan ez dadin, egiten dutena da, emakumearen kanpoko irudia asko aztertu ezean, egiten dute emakumearen barne irudia pizkatxo bat gehiago aztertu. Hau da, entrevistak elkarrizketak egiten dituzte, hizkuntzak bai baloratzen dituzte, bakoitzaren esperientzia, bakoitzaren egoera soziala baita ere, eta hori bai bada puntutxoren bat zure pertsona epaitzeko. Ez bakarrik zure kanpo irudia, baizik eta zure barne irudia. Eta pixkat hori da, edertasun kanon, ohiko kanonetatik kanpo, edo kanpotik ikusten den itxura soi horretatik, kanpo ere badagoela emakume bat, badagoela pertsona bat, ez? Eta badago atzetik datorren historia bat baita ere, emakume guztietan. Eta izan zara gehiagotan, pasarela batean? Nire gaur egun itxurarekin ez. Nire antzineko itxurarekin bai, behin baino gehiagotan. Nik imaginatzen dudalako, 1000 begira zure, azkenean, horretara zoaz. Zure irudia epaitu behar dute. Nik imaginatzen duzelako presioa izan behar den hori, 1000 begira, zure irudia epaitzen, ez dakit, normal ibiltze ere, gauza arrunt bat, egunero egiten dugun kontu bat ere, ez da natural irtengo. Ez dakit, zelan sentitzen da, norbera, hainbeste begirada, zuri begirada donean.
Eta ez dira bakarrik pasarelaren gainean jasotzituzun begiradak, baizik eta pasarelatik jaisten zarenean, niri Bilboko metroan gertatzen zait adibidez, edo Bilboko Gran Bian askotan gertatzen zait, edo, gertatu zitzaidan, gaur egun ja asko ez, baina gertatu zitzaidan bai, jendea niri hurbiltzen zela, eta galdezka, eta zuzara ez dakin hor, eta zuzara, osea, azkenian kaletik zoaz... Ezagutzen zaitu orduan, bera? Garai batean bai, orain nahin beste nik gutxinez ez dut nabaritzen, baina garai batean bai. Orduan, zertatzen da, baina pasarelaren gainean presiñoa nabaritzen badozu, gero pasarelatik jaistean baita ere presiño hori nabaritzen da, nik nabaritzen nuen. Orduan, horrek pizkatxo bat eramaten dizu, beti egunero makillaje eramatera, barkatu. Ez dakit, zure ulea beti perfecto egotera, eta horrelako gauzak bai, pizkatxo bat erabatean interiorizatzen dituzu, barneratzen dituzu, eta gero ez dago erarik hori ateratzeko. Orduan, gaur egun banoa kaletik, eta banoa pasarela bat izango balitz bezala. Eta ez nahu inork ezagutzen, gaur egun, ez dakit norbait gogoratzen nauen, baina printzipioz, hori barneratzen da eta hori zugaz eramaten duzu. Osak, esan leike Miss lehiaketa batera aurkezteak nolabait esatarren gero ere zure ohiko eguneroko bizitzan behartu egiten zaituela zure irudiaren esklabo modu honean edo txarren esan daiteke baina esklabo izatera? Bai, noski. Eta zure bizimodua aldatzen da, ez bakarrik egin behar dizun dieten gaitik, baizik eta, ez dakit, zure kanpoko irudia asko zaintzen duzu. Zure azal asko zaintzen duzu, zure ulea, zure makillajea, ez dakit, dana da konjunto bat, eta konjunto hori perfecto egon behar da, kalera bazoaz, eta norbaitek kaletik ikusten bat gaitu, eta galdera batzuk egiten baizkizu edo, ez dakit. Prest egon behar duzu denerako. Osea, nolabait esaterren gaur egun sare sozialen inguruan hitz egiten dugunean, orduan aipatzen da postureo berba, ezta? Baina esan leike, jakin behar duzula eta mis batek irabaziala ez, jakin behar dauela posture horretan eroso bizitzen, nolabait esaterren. Bai, eta esan duzun moduan posture hori azkenen esklabo bihurtzen zaitu. Eta ez da postureoa gura dozulako, baizik eta badakizulako kalera aterako zarela, eta norbaitek ikusiko izula, eta norbaitek zehozar izango izula. Orduan, posture horren esklabu bai pizkatxo bat sentitu nintzen. Zu zergaitik aurkeztu zinen, horrelako lehiaketa batera, bera? Erantzun hau ez da erreza. Orain dela urtetxo bat, pasatxo, igual urte eta erdi, gutxi gora bera, ni Kanadara joan nintzen bizitzera, hor beka bat jaso nuen, eta orduan batxiergoko lehenengo maila hor egin nuen. Eta hor nengoanean, Angela Ponzaren irudia handitzen junzen sare sozialetan, eta baita telebistan baita ere. Eta nik Angela Ponce begiratzen nuen, eta zakit, alde batetik admirazio puntu bat bai sentitzen nuen, bestalde batetik bere indarra, eta berak, ez dakit, jendeari bere burua aurkezteko daukan indar hori, aipatzen nuen indar hori, liruratuta utzi ninduen. Eta orduan, hona bueltatzerakoan, ja nire irudi berriarekin, eta pizkatxo bat ja nire irudi berriarekin bizitzen hasi nintzen puntu horretan, ze nik Kanadatik bueltan etorri nintzenean, niretzat transizionatzea izan zen, ulea luze neukan, izan zen pizkatxo bat bastakit makillaje jartzea eta nesken arropa jartzea, zen beti izan horrela. Orduan, behin denbora pasatu zela, baina nire buruaren gan konfiantza izan nuen eta zen nuen josagatik ez. Eta lehiaketa hau aurrek urtetik ezagutzen nuen, ze manager edo produkzio lanak egiten egon nintzen lehiaketa horretan, orduan, bazakit, pasadan urtean sentitu nintzen nik hori egin nuela, baina ezin nuela, ez nintzelako kanpotik emakume bat, eta ez nuelako publikoaren irudi hori jasoko. Eta urte hori pasatu zenean barriro ere, orkestu nuen, nire buru orkestea erabaki nuen, eta ez dakit. Aipatu duzu, momentutxo baten aipatu duzu, trantzizio arina izan zala zurea. Bai. Baina gogorra izango zen. Bai. Trantzizio arina izan zen, igual beste trantzizio batzuekin konparatuta, nik beti benetan horrela izan nahi zelako. Osea, ez dut, ez dakit. Nik nire burua beti bardin ikusi dut. Orduan niretzat, azkenean aldatu zela zen kanpoko itxura. Kanpoko itxura bai asko aldatu zen. Baina
ezen izan igual, mutilenetik nesken, esan izan horrelako diferentzia. Ni beti gona naiz erdi puntu batean. Bai, zuritik baltzerako diferentzia, bai. Ni beti gona naiz erdi puntu baten, trapinto ibalde moro, orduan, azkenean pasu hori ematea gutxiago gustatu zitzaidan. Ez que ez da dana ez baltze zuri, aipatu dut orain txabatan, ez da dena ez baltze zuri, ez? Badaude grisak, badaude tonalitate desberdinak, eta nik uste dut hori ere erakustea importante dela, ez da? Noski, bai. Ez da jakingo duzun, edabidetan behintzat horrela titulatu zaituzte ere, lehenengo emakume transgeneroa zara Euskadin, neurri honetako Miss Euskadi batera aurkeztu dena. Ez da gizelan hartu zenduan berri hori? Ez dakit, hasieran izan zen, nire burari asko errepikatzen nion gauza bat, ez da, zelako adorea daukasun, zelako, ez dakit, indarra daukasun hori egiteko. Gero denbora pasatzen da eta benetan ez da dana pentsatzen zenuen modukoa, eta ontxe pasatu dira 5-6 hilabete gutxi gora bera, hori otsailean izan zen, eta aurrean gaude, eta ez dakit, zure bizitzaren mugak eta bizitzari buruz daukasun ideia asko aldatzen da. Niri asko aldatu zait 6 hilabete hauetan. Orduan, oraintxe, lehenengo emakume transexuala Euskadin horrelako lehiaketa batera aurkezten den pertsona hori izatean, niretzat gaur egun ez dit bizitza aldatu eta ez dit bizitza aldatuko. Orduan, ez dakit, bai irudi soil bat zarenean ikasten dozu zure beste, barnean dituzun zure beste gauza horiek erabaten erakusten. Eta denbora pasatzen da, denbora aurrera doa, eta niri gaur askoz gehiago gustatzen zaite nire burua definitzeko esatea pianoa jotzen dudala, edo abesten dudala, edo gitarra jotzen dudala, edo idazlea naizela, edo zuzenbide ikasten naizela, edo hainbat beste gauza horiek lehenengo emakume transexuala izan naizela baino. Orduan... Duda gabe, baina ulertuko duzu hori badela eredugarria eta badagoela lehiaketa hori, edertasuna epaitzen duen lehiaketa hori, irabaztea ala ez irabaztearen gainetik badagoela beste zerbait. Ez dakit konturatzen zaren eredugarria izan zaitezkela beste pertsona batzuentzat. Eredugarria bai, baina, eta horregaz bat nator, baina azkenean esperientzia horretatik atera dudan gauzat, ez dakit, igual gauza garrantzitsuenetariko bat izan da, igual ez ban nintzen transexuala izango, ez banu horrelako, nire burua ez banu horrelako kajoi baten sartu, benetan nire irudia epaituko lukete, eta ez dute horrela epaitu. Ni ez sentitu beste neskak bezala epaitua. Eta hori nabaritu egin da, ze beste neskak entzaiatzen eta horrelako gauzak egiten ibili ziren bitartean, ni Telebilbaon edo Televisión Españolan edo horrelako gauzetan murgilduta nengoen. Eta hori nire uste apalean organizazioari, antolaketari ondo etorri zaio alde horretatik, eta gero epaitzerak orduan benetan baloratu dena izan da horregotea. Hemen daukagu lehenengo emakume transexuala Euskadin. Bale, eskerrik asko etortzagaitik, ondo. Ez dugu zure irudia gehiago behar. Eta gero lehiaketa aurrera joan zen, eta emakume cisnormatiboek egin zuten beste lana. Nik uste dut alde batera utzita. Orduan, bai eredugarria izan daiteke, eta horrela sentitu nuen noski, baina benetan, sentitzen duzu ez zarela berdin epaitua izaten. Ez da berdina izango, inoiz. Orduan, hasieran, berbetan ibilizaren bitartean, ondorio estatu dut diskriminazio positibo bat, nola baita esatearen, diskriminazio positibo bat egon zala, zure alde. Bai. Baina ikustu eta gian ez ala horrela izan. Ez dakit ondo onartu zeintuen hasieran? Hasieran bai. Gertatzen dena da, emakumeak lehiaketa hauetan, emakumei ondo, beraiek, nire uste apalean, beraiek bai aprobetxatu aldute aukera. Beraiek bai kanporatu aldute sentitzen dutena, eta beraiek, seguru sentitu aldira, eta lehen azaldu dudan hori guztia. Baina antolaketentzat, ondo dator,
pentsatxa emakume hauek produktu bat direla, ez emakumeak. Orduan, 12 mandarina bat dituzu eta laranja bat agertzen bada, 12 mandarina horrek ondo daude eta denak dira txikitxoak eta perfektuak eta laranja kolorekoak, baina laranja bat agertzen bada, laranja horren zukua atera gura duzu 12 mandarinen zukua atera baino lehen. Hori da nik uste dudana. Orduan, produktu bat sentitzen zara. Ona zoaz, beste lekura zoaz, elkarrizketak, ez dakiz argazkiak, eta hori ondo dago, ze momentuan la cresta de la ola zaude eta ez dozu horretan pentsatzen, baina gero denbora pasatzen da, eta bai egia da behar bada hori burura datorrela eta pentsatzen duzula igual ezarela ondo tratatua izan. Hala ere, hori da zure balorazioa eta dudagabe hori da kontuan hartu beharrekoa, eta kontuan hartu beharreko bakarra, zure iritzia dalako eta zuk zeuk bizi izan dozulako, ez dakit, jakingo dozu imaginatzen dut, esaterako Miss Mundok eta Victoria's Secret markak ez da bela emakume transexualik onartzen, euren pasareletan eta euren irudietan. Ez dakit 21. mendean hori onargarria dan. Nire ustez ez da onargarria eta horri buruz asko idatzi dut baita ere, baina ni eske partikularrean Miss Mundoren jarraitzaile ohia naiz eta Miss Mundo, maitatzen dut asko. Ohia, osea, ja ez. Ohia, bai. Orain ez da zain mazten maitatzen orduan. Ze orain ezke horrelako lehiaketak ez ditut jarraitzen, baina bai izan naiz oso fana, ez dakit horrela esaten da, eta asko gustatzen zaizen Miss Mundon egiten dena da, lurra zaindu eta arbolak egin, eta ez dakit dena da oso naturala, eta oso... Baina benetan ez da naturala, eta Victoria's Secreten pasatzen da zer antzekoa. Orduan, ez da onargarria, baina igual beste aldetik erreflexio bat egiten, igual bai emakume transexualak onartzen dituzten lehiaketa hauek, bai pentsatu beharko zuten, zergaitik onartzen diren emakume transexual hauek. Onartzen dira ezberdinak direlako, onartzen dira publiko gehiago erakartzen dutelako zergaitik. Eta benetan ez badira bardin epaituak izango, nire uste apalean ez deko zentzurik emakume transexualak onartzea. Ez badituzu bardin epaituko, hobe da alde batera ustea eta beste leku bat bilatu dezatela. Benetan emakume transexualok nahi dugun gauza bakarra, da bardin epaituak izatea. Eta ez da diskriminazio positiboa, ez da negatiboa ere. Ez dago diskriminaziorik egon behar. Hori da bilan nengoen gauza bakarra, eta ez nuen aurkitu. Diskriminazio positiboa izan zen hasieran eta negatiboa amaieran. Eta nik uste dut hori, azkenean Victoria's Secretek ez baditu bere pasarelan emakume transexualak onartuko, nire ustez txarto dago eta ez da onargarria 21. mendean zuk esan duzun bezala. Baina benetan emakumeak ez badira, emakume transexualak ez badira bardin epaituak izango, zergaitik onartu. Nire ustapalen ez deko zentzurik onartzea. Azkenean diskriminazio bat egongo bada, horretarako kalera goaz eta ja diskriminatzen gaituzte nahikoa. Horretara ninduan, bera. Imaginatzen dut, batzutan aipatzen da, euskaldunok edo euskaldunetariko askok edo sentitu aldabela lotxa edo bere denei erakusterako orduan, jartzen duelako agian berak nahi ez duen nazionalidade bat edo danalako, ez da. Zuk beste arazo bat izan zeinke, ez da, bizitza aipatu oso, eguneroko bizitza aipatu oso, eta horretara joan gura dut, zeintzuk dira egunerokotasunean gaur egun jaso aldo zuzan arazo edo stopori gehienak? Badago lista luzetxo bat, Ez dakit, kaletik zoaz eta nabaritzen duzu jendeak desberdin begiratzen dizula. Eta askotan, adibidez, lehiaketan honetan parte hartzen ari nintzen bitarte horretan, nik uste nuen begiratzen nindutela, polita nintzelako, edo altua nintzelako, eta bar. Gero denbora pasatzen da, eta edo igual periodo horretan ezagutzen nintuelako, orduan begiratzen nintzen, ez dakit. Baina gero denbora pasatzen da, denbora horrela doa, eta igual batzutan bai egia da zure abotzaren tonua, adibidez, edo zure altuera, edo zure sudurra, ez dakit, hainbat faktore dira, eta faktore horrek estaltzen
zure denboraren 90% pasatzen duzu gutxi gora bera. Ez dakit, sudurra ondo gondaiten, ulea ondo gondaiten, ez dakit. Horrelako txorradak dira azken finean. Baina txorrada horrek ez badituzu etxetik urten baino lehen ez baduzu txeka markatzen, sudurra ondo, Espainiak ondo, ez dakit zer, gero kalera zoaz eta biluzik sentitzen zara. Eta nabaritzen duzu, jendeak begiratzen dizu. Osea, nire gaur egungo bizitzan ezin naiz kalera atera makillajerik gabe. Eta ez da izan horren ondorioa, izan da, nire ustez, gizartearen ondorio bat. Uste duzu Euskal Administrazioa prest dagoela transgenero bati aurre egiteko, arreta emateko, horri erantzuteko, behar bezala erantzuteko? Euskal Administrazioa administratiboki edo juridikoki? Bietan. Juridikoki hor geratzen zait, ni zuzenbide ikasten dut, eta orduan ez naz aditua, baina pizkatxo bat ulertzen dut. Eta adibidez, izena aldatzera joan nintzen egun horretan, papelak entregatu eta ezak zer, eta erregistro zibileko epaiarekin egon nintzen hizketan. Benetan epaileak eskatzen du elkarrizketa pribatu bat izatea izena aldatzeko. Hori ez da legala, hori ez da zuzena, baina epaileak egiten du. Orduan, jo nintzen elkarrizketara, eta epaileak esan zian beti gogoratuko dudan esaldi txikitxo bat. Jo, usted, aparte de decir que es mujer, porque mire qué pechos tiene. Orduan, ez dakit, horrelako diskriminazioa Ser mujer es tener askotan pechos. pairatzen da. Sí, ser mujer es tener pechos. Porque usted no es que sabe, es que además tiene pechos. Ez dakit, liliputeko kriatura bat izango banintzen bezala, no? Osea, jo, que guai que tiene pechos. Orduan, bai, beti norma batera lotuta gaude. Orain pauso handi bat egin da, medikuntza aldetik ere, esan nahi dut, saieste zein egiten jat, bera, ondarruko ekai, gaztea gogora ekartzea, bere buruaz beste egin eban gazte hura, ez da? Ez da izan bizi izan zenduan zuk egoera hori. Kanadan nengoen, basan urtean izan zen otsailean. Eta justo 3-4 hilabete pasata, oza, 3-4 hilabete lehenago, egon nintzen ekai zegoen aldarte horretan, ez dakit, WhatsAppak bidaltzen eta grupo bat zegoen, eta baso zein horretan, hasi nintzen pizkatxo bat nire izena ja aldarrikatzen, eta berarekin hitz egiten nuen. Hori izan zen 4 hilabete lehenago edo. Orduan, egia esan Kanadatik pizkatxo bat aldenduta nengoen, baina gaur egun telefonarekin eta oso gertu egon bezala. Orduan, otsaila heldu zen, eta nire amaren dei bat jaso nuen, gainera gogoratuko dei hori, eta ama negarrez zegoen, eta nik ezin nuen ulertu. Jo, eta zer gertatu da. Pues, taldean zegoen nerabe batek, bere buruaz beste egin du, eta negarrez. Gainera deitu zidan ekairen funeralera ja jun eta gero. Orduan ez da momentu horretan ere, baizik eta ondoren. Eta egun bat geroago edo pare bat egun geroago hasi ziren medioak hasi ziren argazkiak ateratzen eta pixkatxo bat errelatatzen zerretatu zen. Eta nik era personalan oso txartu pasan nuen. De hecho, Kanadatik bueltan etortzea behin baino gehiatuan pentsatu nuen, naiz eta beka batekin egon, nik debekatuta nuen Espainiara bueltatzea, eta hori izan zen baloratu nuen zera, aukera. Ze benetan, ez dakit, batzutan egia da igual pertsona bat ez duzula oso ondo ezagutzen, eta ez duzula, ez dakit, igual erdizka geratzen zarela pertsona batekin, ez dakit, igual gogoa daukazula, ez dakit, kafe bat hartzera jutea, eta ez dakit, eta gehiago konpartitzea, ez da. Eta ekairekin hori gertatu zitzaidan. Jun zela, bere buruaz beste egitera bakizuela eta jun zela, eta geratu nintzela erdizka, bere burua ezagutzen. Eta hori, nik uste dut da, geratu alzaizun sentimendurik txarrana. Ziur nago zu esperantza bazaela jente askorentzat. Baina hori ez dut lortu mis lehiaketa horren gaitik. Ez. Nik uste dut... Ez, baina zure irudia ezaguna bilakatzen den momentuan eta zuk
zure genero aldarrikatzen duzun momentuan, nik uste dut hor eredu bat sortzen ari zara, esperantza bat sortzen ari zara, agian esperantzarek ikusten ez da benlekoetan, ez da. Eta adibidez hor borroka horretatik, Ekairen senideek eta egindaben borrokatik zuk zeuk, eta hainbatek egindu zuen borrokatik, aurrera pauso batzuk egin dira, bai behintzat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Baina, ez dakit, Espainian gertatzen ari dena eta politikarekin amaitzeko, ez dakit, Espainian gertatzen ari dena, ultraeskuindarrak bir sortzen edo bir loratzen ari dira, ez direlako inoiz desagertu, baina horregon da eta hori pentsaera hori, izaera hori, zen hori bir sortzen ari da. Eta ez dakit hori gurera etorriko den eta hemen LGTBIQ eta gainontzeko eskubideetan egindan lana atzera botako dauen. Edo ez dakit politika ultraeskuindarrak zuek irabazi dozu esan eskubide guztiak, eta oraindik irabazteke dituzuen guztiak, ez dakit atzera botako da esan. Horren beldur zara? Bai. Eta kostatzen duen hartzea. Zerbaiten berdur zarela nire gutxienez. Ez da txarra, terapeutikoa da, baina kostatzen du. Eta nik uste dut ultraeskuin partidu hauek, alderdi hauek, benetan ez dakit ze punturainoko influentzia izan alduten. Ez dakit hau nola saldu. Franco heldu zenean, Francoren kontrola gure gizartean oso erraz hartu zuen eta oso erraz aplikatu zuen. Ze figura politiko gorenengoa zen. Baina benetan gaur egungo estatu demokratikoan, ez dakit ze punturainoko askatasuna izango duten lortu dugun hori guztia zapusteko. Bai. Ikusten ari gara, Madrilen esaterako, memoria historikoaren arloa, esparrua deusestatu dute. Sevillan diru laguntzak kendu dituzte. Esan nahi dut, egiten ari dira, orduan. Ez da zure esperantza zapusteko, bera, baina egiten ari dira. Eta horrek beldurtzen nau, horregatik. Eta zein da, ez dakit, ebazpena, honetarako guztiaratarako, ez dakit, emigratzea, ez dakit. Ez emakumia. Un exilio masibo, ez dakit. Nire ebazpen zuzenena eta errazena gutxienez da, bozkatzea. Hori da, danok egin aldugun zeozer, eta hori baliatzeko, hori kentzeko, da egin aldugun zeozer. Eta gainera, ez tangente, hori egin daiteke. Eta, ez dakit, horrez gain, ez dakit, boterera heltzen badira, oso egoera kuriosoa izango litzateke, benetan, Eta oso txarto pasatuko genuke, eta hori, bai, serioa da eta kezkatzekoa da. Baina, nire bizitza biziko banu horretan pentsatzen, seria terrible. Benetan, egongo nintzen... Horretan margalte igual biziko gainake? Bai. Orduan, horretarako badago ebazpen bat, eta da bozkatzea. Hori, justo, hilabete baten joan bar gara bozkatzera, ez dakit noizan, baina justo joan bar gara. Eta ez dakit, gure indar politiko hori azaleratzeko era, eta beraiek heldu ez dadin, orduan nire ustez hori da egin behar duguna. Eta hau ez da mezu politiko bat, hori da nire ustea pala. Baina giza eskubidetan, edo giza eskubideak defendatzeko modu bat ere, bada. Eta jakin desatela LGTBIQ eta gainontzeko eskubide guztien kontra egingo daben politikariek, jakin da eriela, herri bat aurran izango dabela, eta tartean, behintzat transgenerotasuna aldarrikatzeko eta defendatzeko, Bera Alonso aurran izango dabela. Seguro, ikusten zaitut oso aktivista zarela horretan eta. Bai, eta atzera egin behar badugu, botera heltzekotan eta atzera egin behar badugu, barriz hasiko gara. Ez dakit, indarra daukagu barriz hasteko. 1970 urtera bueltatuko gara, eta barriro hasiko gara aldarrikatzen eta lan guzti hori egiten. Benetan, gure eskubideak aldarrikatzeko denbora badaukagu, eta gogoa baita ere, orduan. Zuri indarrik ez jatzu faltako, hori argi dago. Eta horren inguran ez. Beste solasaldi baterako utzi beharko dugu bera, pianista zarela, aktorea, kantaria ere, fina aritzen zarela. Horren inguruan beste baten arituko gara, txapen zauden lehenengo aldia da, eta gura genduan pixkat, zure modelo lana eta zure gora azaltzeko. Eta bereziki, beste batzuek kontatzeko, badakigulako oso baliagarria da. Eskerrik asko bera. Eskerrik asko zuri, eskerrik asko.
Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.